Ba, martxoaren 25eko ekonomia foro feminista antolatu dugu, bilgunean 15. urte aurrenaren harira. Bueno, ba, nolabait ikusten dugulako gaur egun gatazkak erabat oinarritzen duela gure jendartea, eta bueno, hor gatazka asko daude, ez? Merkatuaren diktadura ala demokrazia, privatizazioa ala komuna, menpekotasuna ala burujabetza, bueno, azken batean bizitza ala kapitala, ez? Oinarritzen duen gure jendartea, bata ala beste. Orduan, bueno, olako garai batean nabaritzen dugu, ba, kapitalismoa birfundazio prozesu sakon batean dagoela, ez? Eta bueno, ta azken urteetan bere aurpegirik gordinena erakutsi digula, eta bueno, eta bizitzan eremu gehienetan o guztietan oso sakoneko aldaketak ematen ari direla. Eta orduan, bueno, horren aurrean egia da aldaketaz pila-pila bat hitz egiten ari direla, ez? Leku guztietan aldaketa daukagu ahoan, baina, klaro, aldaketa horiek oso ezberdinak izan daitezke, ez? Eta aldaketa eskatzen du Brexitean kapitalismo protekzionista hori eta xenofobo hori aukeratu duena, aldaketa hitz egiten du ongizate sistemaren apur horiek berreskuratu nahi dituenak, aldaketa hitz egiten du aldaketa klimatikoa gelditzea beharrezkoa dela esaten duenak. Orduan, bueno, gure ustez, momentu honetan aldaketa hitz egitea baino erronka da aldaketa hori norabidetzea eta lideratzea, ez? Bestela, azkenean, neoliberalismoak egiten jarraituko duelako. Orduan, hori da gakoa, ez? Zertaz ari gara aldaketa diogunean. Eta bueno, ba, guk argi dugu bizitza jarri nahi dugula jendartearen eta harreman ekonomikoen erdigunean, eta hori gainera herri prozesu baten baitan kokatu nahi dugula, ez? Euskal Herriko burujabetza feminista hori ipar dugula. Orduan, ba, ezinbestekoa iruditzen zaigu eztabaida soziala sustatzea. Herri ereduaren eztabaida hori emateko, bueno, ba, iruditzen zaigu oso importantea izan direla ekonomia feministaren ekarpenak, eta horiek gehiago ezagutu nahi ditugu, ez? Erpin ezberdinetatik begiratu nahi ditugu, baina askotan, ba, geratu dira oso eremu analitiko, teoriko, aereoan, ez? Eta guretzat helburua da hori guztia hartu eta lurreratzea, gorpuztea. Ezaten dugunean bizitza nahi dugula erdigunean jarri, hasi bergara ezaugarritzen danon artean zer esan nahi daben bizitza hon bat aukitzia, ez? Eta hor begiratu behar dugu pizkat ze behar izan daukagu zen eta ze desio daukagu zen. Eta orduan Azpeitirako proposatzen dugun lehengo gariketia da hori, guazen danok esartzen eta erabakitzen gure bizitzetan ze korapilo daukagu zen, nun dago zen kapitala eta bizitzen arteko talkak, guazen identifikaten ze behar izan daukagu zen bizitza hon bat aukitzeko, eta hor, guazen erantzunkizunak eskatzen eremu bakoitzari. Hau da, etxitatik zer aldoguen, zelan aldogu kapitala urrundu etxeetatik, zer aldoguen komunidadetatik, zer aldoguen espazio laboral batetik, eta bebai, zer eskatu bertotzagu erakunde publikuari, benetan be bizitza gure erdigunean jartzeko, ez? Gure helburu, askan helburu moduan bizitza izateko, ez? Eta ez kapitalaren logika hori. Ba, egun guztiko egitarau borobil eta eder badaukagu. Hasiko gara ariketa kolektibo bat egiten, gogoeta kolektibo bat, gure kartografiak deitxo dotzaguna, eta hor nahi dugu identifika ze korapilo daukagu zen egunean bizitza eta kapitalen artean. Eta hor zehaztuko gu, bueno, hasiko gara identifikaten zeintzu izen korapilo, behar, desio horrek, zer amesten dugun eta ze proposamen praktikotasunetik eta egunerokotasunetik zeintzuk okurritzen jagu zen, ez? Gero pasako gara mahai inguru batera eta hor proposatuko dugu lau bide bizitza erdigunera ekartzeko. Lau bide honek izango dira bakotxak esfera bakotxari edo eremu bakotxari erantzungotze eta egingo dugu proposamen politiko bat etxetatik kapitala kanpoan usteko, komunidadetik, erakunde publikoetatik eta merkatutik.
Eta amaitzuko gu eguna, edo arratzaldiari hasieria emongotzagu alternatiba eta resistentzien kantoiari. Hau da, gaur egun, zen praktika dago ja martxan, kapitala eta heteropatriarkatua alboratzen da benak, eta benetan be kapitalari tokizak entzen dago zen proiektu konkretuetan. Eta hor daukaguz, amatasun modu ezberdinak iraultzen da be izenak, daukaguz finantziazio edo makumien finantziazio modu ezberdinak, elkarbizitza eta komunitatea beste era batera ulertzen daben proiektuak, elikadura burujabetza, lurraren defentzan dabizen mugimendua pebai, iritsak beste era batera berpentsatzen dagozen proiektuak, eta gorputzan itzen tailertxo batera izango dugu, emakumeen grebak etorriko dira bagaretotez Kataluniatik, eta prekarietatien aurrian zelako aliantzak inaldugu zen ikusten txunguara. Hau dana ondori jutara eltzeko eta benetan be azteko burujabetza feminista orain digeiago be ezaguarritzen eta edukiz jantzten.